San Juan apostoloaren lehenengo gutunetik. Senide maiteok. Begira zenbaterainoko maitasuna agertu ditun aitak. Jainkoaren seme alaba izena baita aramago, baita izana ere. Ona zergatik munduak ez baituen ezagutzen. Aita ere ezagutu ez zuelako. Ene maiteok. Orain jainkoaren seme alaba gara. Gero izango garena oraindik ez da agertu. Badakigu, Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garela. Den bezalakoa ikusiko baitugu. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien juduei, egi-egiaz diozuet, nire hitza entzun eta bidali nauenarengan sinisten duenak betiko bizia du. Ez da kondenatua izango. Heriotzatik bizira igaroa baita dagoeneko. Egi-egiaz diozuet, badator ordua, hobeto esan, iritsia da, hildakoek jainkoaren semearen ahotsa entzungo dutena, eta entzuten dutenak biziko dira. Aitak bizia bere baitan duen bezala, semeari ere bizia bere baitan izatea eman dio. Gainera, epaitzeko ahalmena eman dio gizonaren semea delako. Ez harritu esaten dizuedanaz, badator eta ordua hildako guztiek haren ahotsa entzungo dutena eta hilobietatik aterako direna. Ongi egin zutenak betiko bizirako piztuko dira, gaizki egin zutenak aldiz kondenatuak izateko. Jaunak esana. Mundu honetan gabiltzanarik, pertsonari esan genezake halako argia eta indarra ematen dion gauz bat fedea dela. Fedeak halako argi berezi ematen dio. Jesusek garrantzi handi ematen dio fedeari. Hain zuzen ere, fedearen bidez, berak lagundu egin digulako.
batez ere gure izaera nolakoa den eta nondik nora goazen jakin dezagun. Fedeak garrantzi handia dauka. Eta fedea kristalgo sinistu beti antxo handi bat bezala estimatu behar dugu. Jangoikoak emandako doai paregabe bat bezala. Beti ala ikusi behar dugu eta saiatu behar daukagu zaintzen, jangoikoari laguntza eskatzen, mantentzeko, aurrera segitzeko, esan dela bezala, altxo handia baita eta gure garaiak ez dira seguru asko errexenak. Zailenak ere igual ez dira izango, baina ez dira errexenak fede hori eusteko eta behar dugu beti jainkoaren doaia baita, bere laguntza, bere indarra. Fedeak gure eguneroko bizitzan asko laguntzen badegu, momenturik erabaki horrenetako bat heriotzaren badegu. Heriotzaren aurrean fedeak argitasun handi bat eman nahi baitigu. Kontutan izan dezagun, heriotzak ez duen azkeneko hitza. Heriotzarekin batera ez dela dena bukatu. Gure pertsona hiltzen diren horiek ez direla suntsitu eta desagertu besterik gabe. Fedeak erakutsi nahi dugu badagoela bestelako bizi bat heriotzaren ondoren ere. Haratago dagoena. Eta horren inguruan fedearekin batera itxaropena ere Jesusek transmititu nahi dugu. Jakinda, gure hildakoak jainko, maitako eta errukitsu baten gana dijoa zela. Eta gu ere, danok hildu gainera, ez dakit noiz, nola tokatuko zaigu, baina denoi aiatuko zaigu horrela hiltzea, jangoikoaren presentzia horretara. Eta nahi du Jesusek ez dezagula ikararik sentitu, konfiantza baizik. Jangoiko horrek maite dituelako, jangoiko hori errukitsua delako, eta nahi hori oso garbi eduki dezagula. Beti dena ongi egin ez badegu ere, humiltasunez aiatzen bagera jangoiko horregana, berak beti besankatuko gaitu, beti onartuko gaitu, eta nahi du Jesusek fedearen bidez denok oso garbi eduki dezagula. Aldi berean ere, gaurko evangelioan entzun dugun bezala, Jesusek eskatzen digun mundu honetan gaudelarik batez ere agindu printzipala nagusia da elkar maita dezagula. Berak maite izan ditu bezala, hoxera batez ere Jesusek egin saia gaitezela elkar maitatzen. Eta ez bakarrik hitzez, baizik eta bereziki, ez da bakarrik bereziki egitez elkarri lagunduz. Eta heriotzako momentu ere hori gogoratu behar dugu. Bizirik gaudela, bizia doai handia dela, jangoikoak emandakoa, eta saiatu behar daukagula aprobetxatzen, ongi erabiltzen, bizitzeko mundu honetan elkar maitatuz eta elkarri lagunduz Jesusek nahi duen bezala. Gaurkoan Jose Miguel gure senidea despeditzen ari gara hemen, bere parrokian, behintzako parrokian, lehen aipatu ditudan fede eta itxaropen horrekin. Eskatuz jangoiko onari. Artezala Jose Miguel gure senidea. Gure hartzai onari. Jesusek bere burua modu ezberdinetan agertzen digu. Baina, esan genezake, gehien erabiltzen duen ejempluetako bat, edo kasi hobekien bezala ulertzen ematen duena bere izaera nolakoa den da hartzai onarena. Bera da gure hartzai ona. Zaintzen gaituena, gidatzen gaituena, bazka onak bilatzen dizkiguna hoxera Jesus. Eta hoxe eskatzen dugu bere argi honentzako. Berarekana joatea tokatu zaio Jose Miguel gure sendiarentzako. Goiko zeru hartan har dezala, goiko hartaldean, bertan eduki dezala zoriotasuna, eduki dezala bakea, eta handik ere Jose Miguelek gure alde egin dezala. Escape
Afaldu berdin kariz, berriz eskerrak emanez, bere ikasleen esanez. Artza zure eta lan guztiok jatik. Hau ere horaren karizatzen. Itun berrietatik horren hola. Zuentzat eta eskolentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu behar ere horretari. Espíritu Santo.
Eta hasten dira, hasiko dugu
Bideo horretik, azken erresposo izan du. Egiztu jauna, usen nire zure sartutzatia sartaraia, argi eta bakenen bizikikuran,